Bueno, ba, atzo ikusi izan, ba, Kataluniako gizartearen gehiengoari, gehiengoaren eskariari erantzunez, ba, azaroaren 9ko kontsulta deialdia errealitatea dela, dagoeneko, errealitate bilakatu dela. Eta Euskal Herria Bildutik zoriondu nahi ditugu guzti hori posible egin duten guztien. Eta aldi berean, gure elkartasuna eta babesa adierazi nahi diogu Kataluniari eta Kataluniar gizarteari. Prozesu guztiz demokratikoa eta Kataluniako gizarteari ba bere borondatea adierazteko aukera eta bidea ematen diona zuzen zuzenean inolako interferentziarik gabe. Madrilek ba iragarri du erantzuna, betiko bezala mehatxua, inmobilismoa eta ukazioa zutabe dituzte bere erantzunek. Eta hori da, etengabe, bai Kataluniari eta bai Euskal Herriari ematen dioten erantzuna, ez? Mehatxuan, inmobilismoan eta ukazioan oinarritutan. Estatua, erreforma frankistaren porroten murgilduta, egiturazko ahuleziak jota, beldurra dio demokraziari, beldur dio gizartearen borondateari, adierazpenari. Ez du proposamenik, ez du borondaterik. Madrilek nahi duena da, izpide dugun kuestioa alde batera ustea, eta herrientzako gartzela den konstituzioa erabiliz, Kataluniak eta Euskal Herriak aldarrikatzen duten erabakitzeko eskubideari atea iztea, bidea iztea. Hori da Madrilek bilatzen duena. Euskal gizarteari argi hitz egiteko unea da. Argi hitz egin, esanez, zein dan gure proiektua, noraino iritsi nahi dugun, eta hori egiteko zertarako gauden prest. Inertzia politikoak, geldotasunak, epemotzeko interesak, alderdi interesak, ezin dira aukera historikoa upasatzeko usteko justifikazio izan. Mehatxuen aurrean demokrazia gailendu behar da. Inposizioaren aurrean Euskal Herritarren borondatea entzun eta errespetatu. Azkenean, herriek erabakitzeko duten eskubidea onartu eta onartuko ez dutenekin harremanak hausteko momentua da. Aurrean daukagun bide hori baztertzea arduragabekeria litzateke. Gizartearen gehiengoari iruzurra egitea litzateke. Eta gu horretarako ez gaude prest. Madrilen badakigu zer daukagun. Ate itxiak eta ukazioa besterik ez. Akordioak, horregaitik esaten dugu, akordioak hemen erdietzi behar ditugula, Euskal Herritik, Euskal Herrerako. Gure bidea egin nahi dugu, gure bide propioa, Euskal bidea ereki nahi dugu, bide hori eragile politiko, sozial, ekonomiko eta sindikalekin konpartitu, partekatu eta aktibatu nahi dugu. Eta proposatzen dugu, Euskal gizartea izan dadila protagonista eta bermea.